Kaixo, Inigo naiz, eta idatzi berri dudan liburua aurkeztuko dut, deitu dudana mandamendu hipermodernoak, ez? Liburua saiatzen da gure garai hipermodernoaren deskribapen bat egiten, eta bertan pairatzen ditugun mandamenduen zerrenda dago, ez? 19 bururatu zaizki, izan zaitez zuzeu, ez ezazu denborari galdu, bidaia ezazu, eta ez egon triste, hainbat. Horrela, 19 arte, nolabait, gure egungo exigentziak ageri dira, eta nahiko nituzke mandamendu horiek bigundu, zulatu, umorea eta ironia lagun, eta horrekin pizkatxo bat bizitza bizigarriagoa egiten, ez? Espero dut irakurlea entzako atsegina izatea, eta agian beste mandamendu batzuk ere tartean bururatzea.